Tutoretzakintza plana erraminta bat da, ez bakarrik egunerokotasunen ikasleek, beharrezkoak dituzten baliabideak eta informazioak barneatzeko, baizik eta egunerokotasun hortan, beraien alderdi emozionala zaintzeko, eta egunerokotasunen ere aurrera egiteko beharrezkoak dituzten akonpainamendu horiek bermatzeko. Eta pixka gure etaparen barruan horregatik egiten dugu banaketa bat, ez da, DBH-en. Batetik bai, akonpainamendu hortan behar dituzten tresnak edo eskainiz, eta ere berean banatzen ditugu bizikidetzatik Tamarak lehen azaldu duen bezala. Bizikidetzako printzipio bana ikasmaila bakoitzari banatuaz, denek aukera guztiak izateko, eta era berean ikusita naiz eta 4 urteko adintartea izan, aldaketa asko jasotzen dituna adintartea izaki, maila bakoitzeran ere oso strukturatu daukagu zein den guk tutorezatik eta irakasle klaustrotik eskaini behar dizkiogun beharrak.